Poderaren balantza, polizia eta ertzantza, abertzale izanagatik gaude eskubide barik. Botere represiboak aina sartzen digutenak urrutira atemendik bakezalen herritik. Urdinez kakiz naiz beltzez, janzte dutenei esaiek, nazkatuta gaituztela, nazkamaten digutela. Gaztea baldin bahaiz, mugiari biliraraiz, norbait atzilotu arte, kaleak hartu dizkate, korrika ibiliari, ez aitzatela zeri, iratzetik baitazka, benetako txaterra. Kaleak eazbeteta, taberna denak itxita, haien eskuetan nago, orain dena akabo. Beraiek ondo dakite, indarkeria erabiltzen gomazko bolazta porraz, jende astintzen doaz. Modu hontan lortu dute, zauritzea maika jende, hola utzi zituzten koman, bi mutil gazte Iruñan. Gaztea baldin bahaiz, mugiari biliraraiz, norbait atzilotu arte, kaleak hartu dizkate, korrika ibiliari, ez aitzatela zeri, iratzetik baitazka, benetako txaterrak. Herriko kalean, hiriko parte zarrean, edonon kokatzen dira kriston furgona pila. Manifatan provokatuz, gogore gurra banatuz, daukaten lema bakarra, ez ote da indarra. Zer uste dute direla, zertan dabiltza horrela, poterea zabusatuz, gazteria